Badirudi gauza kokerrera ari direla joaten. Nik guzti honi buruz gauza bakar bat esan behar dut. Haiek gure kliniketara balin badatoz otoitz egitera, gu haien elizetara joango gara abortatzera. Erkorekak esan duena azken finean da, nolabait emakume horren errua hor badagoela ere, gertatu zaion horretan. Azkenean biktimari nolabait errua botatzen ari dio, eta nik, sareetan idatzi izan dut gaur, hau esatea oso antzekoa dela, imaginazazu, ez dakite, bere garaian mehatxatuta zegoen PSOEko, PPko edo danadalako baten batek eskolta izateari ukatzen zionean, imaginazazu zer nolako iskanbila sortuko lukeen esateak, baina ezke pertsona honek ez zuen eskoltarik nahi. Eta bere burua ez badu babestu nahi, guk ezin dugu bere burua babestu, berak babesari uko egiten baldin badio. Imaginazazu zer nolako iskanbila sortuko lukeen horrek. Ordea honekin badirudi esan dezakegula, zeren oso edatuta dago, emakumeok jasotzen dugun biolentzian nolabaiteko, zer esana badaukagula, ez? Guk nolabait provokatzen dugu, edo guk nolabait erantzuleak gara jasotzen dugun horretaz. Eta izan ere baten batek esan izan dit, eskeneko infantilizantea dela iruditzen zait zure diskurtsoa. Zeren, emakumeok ere jakin behar dugu zer egin eta zer ez. Eta behin eta berriro pisua biktimarengan jartzen dugu. Eta hemen errudun bakarra hiltzailea da, hemen errudun bakarra patriarkatua da. Eta batzutan, bai noski, beti izan behar dugu aintzat emakumearen eta biktimaren iritzia, baina erasotzailea ez da soilik emakume horren erasotzailea, baizik eta gizarteari kalte egiten dion pertsona bat da. Beraz, bai emakumearen balorazioa aintzat izan behar dugu, baina batzuk esaten zuten eta zer egin behar dugu? Emakume hori kaiola baten sartu, inork erasotu ez dezan? Ez, emakumea ez dugu kaiola baten sartu behar. Kontuz, kaiola baten sartu beharko genuke erasotzailea. Eta hor egon da arazoa, izan ere emakume honek bazeukan nolabaiteko nivel bat, zeran da... Arrisku maila bat hori da, eta Euskal Herrira etortzean, hori Valentzian zen, Euskal Herrira etortzean arrisku maila hori kendu izan zioten. Barkatu, baina uste dut nahiko argi dagoela non dagoen arazoa patriarkatuan dago, eta babestu behar gaituztenen horretan ere badago. Borrokan zeudela, haien, lan baldintza hobeak eskatzen ari zirela, eta bazeukaten pintaketa handi bat jartzen zuela aburto kanpora, eta esan nuen, tipo hauek, nire boska daukate. Joan nintzen bertara, boska emotera, baina esan zidaten ez zegoela suhiltzailerik, beraz, etxean sute bat piztu nuen, suhiltzaileak nire etxera etortzeko, eta oso ondo, oso guai. Mirad, chicos, está ahí el duendecillo de Vox. Voxiko ipotxa, ez dakit, besterik gabe, kaletik nenbilen ni humoregilea naiz, hau ez dezagun sekula ere astu, mesedez, ni paiazo bat naiz, ni bufoi bat naizela. Eta kaletik nenbilen, eta bapatean ikusen nuen, hauen tenderete hori, eta esan nuen, ala, geratu nintzen, baino benetan, hau bete hortzosa horrean, plan, ala, eta batean ikusi nuen tipo bat, emoten zuela un leprekon, badakizu Irlandako ipotx txikitxoiek, berdez jantzita doazenak, eta januen, leprekon, saiatu nintzen harrapatzen, baina korrika, oso azkar egiten du korrikan, eta ezin izan nuen harrapatu, eta bideo txorra hori grabatu nuen, halako txiste nahiko infantil batekin, eta nik uste dut guzti zilegizkoa dena, baina jendeari batean zuzentasun politikoa eskuetatik joaten zaio, eta zuzentasun politikoa dago kazetariei eskatzeko, politikariei eskatzeko, edo komunikatzaile formalei eskatzeko, baina humoregile bati, mesedez, argi dago berarek kontra egiten nuela, fasismoaren kontrako txantxa tonto bat baino ez zela, ez? Imaginatzen duzue txikia komandoari
body shaming egiten ari direla, egin zutela, leporatzen badiegu Carrero Blanco hori elogro goitizena jarri izan ziotelako, imaginatzen duzu, txekia komandoko elogro esan zioten Carrero Blanco hori. Mesedez, hombre, mesedez, fasistak direla. Gure mespretxu osoa merezi dute. Eta haietaz, parre egiten badugu, are hobeto, zuzentasun politikoa, politikari eta kazetarientzat. Guretzat ez, guretzat, mesedez, askatasun, apurtxu. Vox, edo PNV. PP edo Vox. Inoz bez, Voxek noski ezetz, eta Alderdi Popularrak, Alderdi Sozialistak. Inoiz ez estremuak, hori ez. Bustaket, inondik inora, esan izango Vox, baina izango da PNV. Eta ez dut nahi, baina bueno. Vox. Vox, bai, biak uste dugu. EAJak ez ez gustatzen, baina badakite boterea daukala. Gertatzen dena guzti honekin da, demokraziaren ale balin bazaude eta hauteskundeen ale balin bazaude eta boskatzen balin baduzu, jokoaren arauak onartzen dituzula. Eta hori da arazoa, eta jokoaren arau hauetan, akordio horiek ere badaude, edo Vox irabazi dezake, eta Vox egon daiteke gure udaletxean. Eta hori da jokoa, eta hori da gerta daitekeen gauzetako bat, eta hori da onartzen duzun posibilitate edo aukera bat boskatzen duzunean. Hori da movida. Lo mete debajo de la almohada para que no nos oiga hablar español en la cena. Ha llegado para desayunar pidiendo que nos callemos. Esto es acoso escolar. Y ya no hablemos de lo que esto supone para los niños que vengan de fuera. Hostia, de repente Libertad Digital se está preocupando por los migrantes, no sé, subsaharianos. Porque mientras antes los niños que venían de Cantabria, de Patera, los pobres niños de Castro, de Zapuskis, ¡mamá! Aquí la arena está roja. No te pares en esta playa contigo. Bueno, hau da, despotorropen, Bilbon sekula egin izan den lehenengo mikrofono irekia da. Mikrofono ireki bat da, jam sesion bat modukoa, baina umoregileentzat, eta gure kasuan guk antolatzen dugun honetan emakume eta genero disidenteei emoten diegu aukera, ez? Mikrofonotik pasatzeko, testu berria probatzeko, eta berta. Bueno, hor gaude Raquel Torres eta biok, gubion arteko ikuskizuna baita, eta gure tarte honetan egiten diogu aktualitateari errepasoa, ez? Eta, bueno, balako gauzak ekartzea oso interesgarria dela iruditzen zait, badaiko gu hemen Euskal Herrian Argitxo iratxoa, eta ere bai Voxeko iratxoa, eta, bueno, bien artean nolabaiteko borroka bat sortu beharko dugu, arazo guzti honekin bukatzeko. Orduan, momentuz, despotorropen oporretara doa, baina Raquel Torres eta biok gure emanaldiak emoten jarraituko dugu udan zehar, ze badakizue, udan bolo asko ateratzen zaizkigula, nik nahiago nuke hondartzan egotea hor, otxola eguzkitan jarrita, baina gauzak diren modukoak dira. Beraz, irailan bueltatuko gara gure ikuskizunarekin, ez dakit Argitxo iratxoa etorriko baren gurekin ala ez, baina, bueno, behintzat, Voxeko iratxoa ez datorren bitartean, dana ondo da. Ikusi handi bat! Agur!